gero lehenengo, sakaba txiki zaun arti, lotxile ondora arti jokute ziren, patati eritxe zan, erramalatxi, eh? No se bintxe zan patati eta erramalatxi, eh? Patati e... ude barze, bai, ude barze zen eritxe zan, eh, patati. Ze patata klase zetu duzuz? Zurze, biguntza usien nata, zurze, da gero gehiago agantetako patata gorze. Bai. Azala gorze utzina patata bestike, zurizkie. Zurizkite hori zu azalan ganien. Da bestiek azala gorze eta da azalan ondotzun da gorreztatxo edo gogorra usieten da. Saltza berdi itxeko, gorri atzko zeben, saltza berdi itxeko guztetik jake, gorri je, gabetan da, besti eba, apurtu itxik jake nantza, apurtu itxik zan da, gorri je, saltza berdi itxeko. Gero lan ere nien kastu digite, kandu loditzeko,